Ez nuen erabiltzen, baina orain nabil kurtso bat egiten ziberseguritatearena, eta orain ia egunero erabiltzen dut. Ni uste dut erabili behar dela, baina buruarekin. Eta jendean normalean ez doko burua, orduan uste dut gobernuak, eta Europar mailan eto burua behar dute eta hasi behar dira ja arautzen. Ni beti erabiltzen dut DeepSeek, dela app txinatar bat, edoako delako, gainera dekozu itxegin alduzu nahi duzuna berarekin, eta bai aldenean zerbait igual pixka bat potentagoa cloud erabiltzen dut. Iak dagoate problema hori motizatzen horregatik. Eta gainera eman diozu gauza asko doako eta orain kentzen ari zara eta ostras, a ber. Jende normal ez dagoela bakarrik erabiltzen du tonteriak egiteko edo zerbait 5 minutu tardatuko zen 30 segundu tardatzeko. Da arriskutsua, jendea ez du gauzak bilatzen, ez du liburuak irakurtzen, bakarrik begiratzen du eta 10 segundotan deko guztia. Jendea astuko du zelan bilatu Googleen. Jendea ez duela bilatzen Googleen, bakarrik iari galdetzen dio eta ateratzen du. Eta ia gainera doa hobeto, baina gauzak asmatzen ditu.